Bigarren gaia, argitasunez argia da, ezta gaur Espainiako estatuak Palestina estatua errekonozitzen du. Bakerako orratz oso garrantzitsua. Hasi nahi dut gure Sumarren partetik elkartasun mezu bat adierazi nahi diogu Palestinar herriari eta bereziki Euskal Palestinar guztiei. Gaurko errekonozimendua, Palestinaren aldeko errekonozimendua eta bere estatua errekonozimendua gogora dezagun sartu zela gobernuko programan, koalizioko gobernuko programan Zumbarrek eskatu zuelako hasieratik eta azken hilabeteak egon garelako Palestina estatua errekonozitzea. Eta gaur, zorionez, lortu egin dugu. Baina, naiz eta bakerako urrats bat garrantzitsua izan, ez da nahikoa, gure ustez, ez da nahikoa. Beste urrats batzuk eman behar ditugu urrengo egunotan, urrengo hilabetetan, ze zoritzarrez ikusten duguna eta palestinarrek oraintxe bertan bizi dutena da sarrazkia eta genozidioa. Hori da, hain zuzen ere, hitz egokia eta errealitatea onartu behar dugun guztio. Da, estatu batek, Israelek herri baten kontra egindako genozidioa. Urrengo urratsak ausartak izan behar dira eta zentzu horretan Sumarretik proposatzen dugula da Israelgo enbaxadorari kontsultetara deitu, ezin ditugu estatu genozida batekin harreman diplomatikoak izan, bertan bera geratu behar dira, armen enbalgoa bultzatuko dugu eta eskatuko dugu ere gobernuan, nazioarteko gorte penalari laguntzea Netanyahu eta bere gobernu epaituak izan alizateko gerra krimenen gatik, eta argi dago zeinek diren froga horiek. Beharrezkoan diren, honekin lotuta beharrezkoak diren neurri guztiak martxan ipintzea eskatzen dugu Sumarren, gorte penalarik ordenak bete arazteko, ze argiak dira orden horiek. Eta azkenik Europar Batasuna eta Israelen arteko asoziazio akordio bertan bera geratu behar da. Ezin dugu estatu genozida batekin kolaboratu jarraitzen. Decía que